behin aukeratu jutenin kolorik, bai, hainbait koloretatikan, aukeratu jut, zurila, urdina eta berdia. Ingo nuke elkarrizketa bat. Hasiko naz, lasai hasteko, adibide bada, kolore berdikin. Eta ingo nukena da, saiatu, ni ametsetan egon nazen momentu hortan, zer dela eta ez naz oroitzen amets hortaz, ez dakit, ena konturatzen. Arrazoi ezberdinak egon dituzke, bat izan diteke beldurra mateitela, eta nire mentik anolatu jo, ni konturatzen naz ametsa indutela, bino, konturatzen naz ez nazela oroitzen. Hoi, iaia fijo, zure mentik ez du ezer jakinei momentuz, informazio horrei buruz. Uste dulako zutzat konpromiso badela, edo, ez zaudela prest, nola bait. Eta zu estresatuko zalakun, iteizuna hortikan aterazi, bai? Beste aukera zein izan jeke. Beste aukera izan jeke, uan ingo duten elkarrizketa, hemen jartzoten ametsoekin. Jode, tio.